Kaixo guztioi, gaur Sanferminetako azken aurreko eguna dugu, uztailak 13 bereziki, eta gaurko goizean Ainhoa Etxeberria eta biok, egunero bezala, Iruñeko kaletan zehar ibili gara bereziki helduen eguna delako gaur udalean izan gara, haiei harrera polita egin dietelako, olako omenaldi bat, eta, bueno, Ainhoak kontatuko dugu, zer daukagu gaur, Ainhoa? Gaur, Nafarroako Pilota Federaziotik Naroa Iturain daukagu gurekin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zer modu Sanferminak, ze Iruñekoa zara, ez? Iruñekoa naiz bai, baina bueno, Sanferminak aurten lasaiak izan behar dire, ze bihar dator Mastercuparen finala, lehenengo Sanfermin torneoaren finala, eta aurre egon behar garen ez, lasaiak. Hoi aipatu duzu txapelketa, Sanferminetakoa baita ere, noiz hasi zen? Eta, bueno, nolakoa izan da antolaketa eta uztaila guztian zehar? Txapelketa hau uztailaren batean hasi zen, hor sailkapen faseak egon ziren lesakan, eta hortik erabakitzen zen, bi taldeetan banatuak ginen, eta erabakitzen zen hortik zeintzuk izan behar ziren finalistak, eta zeintzuk izango ziren, hirugarren eta laugarren posturako partidua jolastu behar zutenak. Eta, bueno, han jolastuta, sortea izan nuen, sailkatzeko, eta bihar labriten egon ahal izateko. Beno, sortea eta ere lan handia egin duzulako eta ongi egiten duzulako, ez? Egia esan, lesakan eman nuen maila, nik ez nuen espero alako maila ematea, eta gainera nik esaten nuen, hasieran aurkezpen egunean esaten nuen nire taldean bikote oso gogor bat zegoela, eta ez nuela uste horrei irabazeteko aukera izango genuenik, baina bueno, izan genuen aukera, irabazi genien, lan egin behar izan genuen, baina bueno, saria hemen dago. Azken finean, emakumea eta kirola eta kasu honetan emakumea eta pilota. Eboluzioa azken urteotan nolako izan da? Eboluzioa oso mantxo dijoa. Gaur egun naiz eta pilotari asko egon, federatuak ez, baina afizioz jolasten dutenak asko daude. Baina, bueno, oraindik nahiko bitxo raroak ea, ze zu frontei batera zoaz, eta esate dizutu, baina zu jolasten dezu, eta lehenengo etortzen zaiena burura da, baina palan. Osea, esku pilotan, ez duk inorrek imaginatzen zu jolasten daikezunik. Eta, bueno, eta esaten diezun, ez, ni esku pilotan, eta esate dizute, baina gutxi ez. Ikusten dutenean jolasten duzula, eta ematen diozula, eta, beti esate dizute ez, ja jolaste dizute, daukatzute poderioa. Baina oraindik pausu asko eman behar dire berdintasun txiki bat eratzeko. Zalantza horiek kendu behar dira, zergaitik harritzen zara ez, zergaitik frogatu behar hori. Gaur egun ikusten ditugunak profesional mailan dire, hori mutilak, beti dire mutilak, telebistan daudenak dire mutilak, eta inorrek ez du gogoratzen, orain dela 50 urte profesionalak zirenak neskak zirela. Neskarraketistak zeuden, horiek ziren profesionalak, eta gaur gaude gure toki hori berriz ere okupatzen. Ze inoiz ez da galdu izan, baizik eta kendu egin digute. Orduan gu gaude berriz ere agertarazten hori, egon gaitezkela hor, eta ere gure espazioa dela. Hori, azkenean emakumeok ere lekua horretan dugula, eta horretarako entrenamenduak izaten dituzte baita ere urtean zehar, nun entrenatzen duzu? Urtean zehar, nik entrenatzen dut Oberenan, hemen Arrosadian dagoen talde batean, eta urtean zehar egiten dituzuen entrenamendu horiek balio zaizkizu, urtean zeharreko Nafar Federakuntzak antolatzen duen txapelketa jolastu ahal izateko, Mastercupa bezalako txapelketa jolastu ahal izateko, eta orain Sanfermin torneo hau agertu den txapelketa hau bizitu ahal izateko. Eta, aipatu dugu hori, frogatu behar hori oraindik badagoela, eta ikusten aldira neska asko kirol honetan? Gerozta neska gehiago daude hori, esan dudan bezala lehen, federatu mailan, ofizialki ez dauden beste, kostatzen zaie, federatzea ez dutelako ikusten garrantzia daukela, baina azkenean federatzeak lortzen du txapelketa bat handiago egitea. Nafarroan txapelketa egiten da orain dela 3 urtetatik uste dut, eta oso neska gutxi gaude, eta federatzen baldin baztea, txapelketa hori handiagoa izango da, zirkuito bat izango duzu urtean zehar, eta azkenean jolas daikezu urtean zehar, zuk nahi dezun den kirolera. Baina, ere aprobetxatu behar da hori, txapelketa ez ofiziala daudela, Mastercupa bezalakoa, direla pribatuak, herri artekoak, eta horietan ere jokatu, eta hor ikusten da gerozta jende gehiago dagoela jolasteko. Azkenean, emakumea kirolan eta pilotan Euskal Herri mailan esan dezakegu pilota dela nabariena, baita ere, kanpo egon daiteke leku tarte batzuetan, baina tokatzen zaizu asko bidaiatzea Euskal Herritik? Euskal Herrian zehar bidaiatzea udaran batez ere tokatzen zaigu pila bat, ez zaude Bizkaian, zaude Araban, bestela Gipuzkoan, bestela bazoaz Errioxara, eta berazkenean zuk ere ikuste dituzu, hemen mordoa dago Euskal Herrian. Baina gero, hasten zara ikusten topaketak egiten direnean, eta holako gauzak egiten direnean, ikusten duzu Aragoien daudela, Katalunian daudela, Valentzian daudela,
eta azkenean esatu duzu, jo, eta ni jolasten dudanean, nun daude guzti hauek, nondik atera dire. Eta politia da ikustea topaketa batean, Kataluniakoak, Valentzikoak, edo nongoak, ez bakarra euskaldunak gaudela. Azkenean guztiak irlatxoak gara, eta holako gauzek balio dute elkar lotzeko eta elkar ezagutzeko eta txapelketa politiak egin ahal izateko. Bai, azkenean pilota askotan hartzen delako Euskal Herriko simbolo bat bezala, baina hori beste lekuetan jokatu egiten da. Bai, azkenean pilota izenak esaten dugu euskal pilota da, gurea da. Baina kanpoan ere eraman izan da beste herrialdetara, beste lurraldetara ere. Eta azkenean ikuste dituzu joan ziren euskalduna jolasten zutela eta orain bere ondorengo jolasten dutela, edo beste toki batzuetara, beste herrialde batzuetara bidaiatu behar izan zutenak hartzaintzagatik, odena delakagatik batez ere hori. Amerikan eta hola, jai alai zesta punta delakoa exito handia dauka, baina azkenean da gurea, da euskal pilota hemendik ateran da, baina guk barreiatu da munduan zehar. Zer pausu uste duzu eman beharko direla hemendik aurrera pixkanaka egian emakumeen pilota ikustarazteko eta jende animatzeko baita ere, emakume asko. Bai, ikustarazteko ikusi behar dena da, guk jolasten dugunean guk ez dugula min hartzen, jendeari burura etortzen zaio guk jolasten dugula mutilen material berdinarekin, guk ezin dugu jolastu material horrekin. Material hori guretzako ezinezkoa izango litzateke. Orduan ikusi behar dute material bat dagoela, egokitua, zuk ez duzula min hartzen, gainera aprobetxatzen duzu eta kirola egiten duzu, gustatzen zaizuna, lagun artekoa dela, ez dela derrigorrezkoa konpetitu behar izatea, baizik eta zuk jolasteik ezu, eta hasiko zara jolasten kanpoan aurrerago. Eta ere hori behar duguna da, ikusteko gehiago, hori esan dudan lehen, federatzea, ofiziala izatea, txapelketa ofizialek garrantzi gehiago izateko, pilotari gehiago izatea, eta orduan horrekin ikustaraziko zen instituzioetarako eta jendearentzako batez ere seriotasun bat daukela. Zenbat denbora daramazuzuk kirol honetan? Kirol honetan, ni txikitatik egon naiz frontoi batean, txikitan jolasten nuen palan, baina inoiz ez naiz egon klub batean sartua. Baina orain dela 3-4 urte ikusi nuen, neska batzuk jolasten zutela hemen Iruñeko Maño eta frontoian. Eta esan nuen, ni jolasten nuen txikitan, zergatik ez orain, eta hasi nintzen, eta orain dela 3-4 urtetik ona, seriotasunarekin eta klub batean sartua. Eta zure etorkizunera begira, gustatuko litzazuke pilotan jarraitzea? Pilota azkenean gu bizi gara ez pilotarentzat, baizik eta pilota gure parte handi bat da, orduan azkenean zuk ez duzu imaginatzen zure bizitza pilota gabe. Beste hori, adibidez, dantza egitean duena zu imaginatzen bere bizitza, dantzatu gabe, sukaldatu gabe, o dana delakoa. Guk azkenean ez dugu gure bizitza pilota gabe ikusten. Eta heltzen zaizunean momentu hori noiz jautzi behar duzun, gorputzak ez dizun jarraitzen, o dena delakoa lesio batengatik, zai egiten zaizu hori, momentu hori. Baina guk ez dugu gaur egun, ez dugu pentsatzen hortan, pentsatzen dugu gure etorkizuna, bai gazteekin, bai helduekin jolastu ahal izatea dela, eta hor gaude. Eta San Ferminetan errutinak erotu daitezkela pixka bat, entrenatzeko zer moduz? San Ferminetan egia esan, hau gaizki dago esatea final bat baino lehen, baina San Ferminetan ez dut entrenatu ez da egun bat ere, ze azkenean errutinak aldatzen dituzu, ordutegi guztiak dauzkazu aldatuak, eta azkenean aprobetxatu nuen Getarian partidu bat nuela 8an, partidua jolasteko bai, irabazten saiatzeko, baina esaten duen, entrenamendu bezala ere hartuko dut, ze azkenean zuk badakizu, zatozela San Ferminetara berriz, eta esate duzu, bihar joan naiz frontoira, bihar eske gaizi datorkiz, egin behar dut, azkenean, bihar jungo naiz, jartzen zara aurreko egunean, eta esate duzu, 24 ordu lehenago, ezin naiz entrenatzera joan, ze eskuak izorratu behar ditut, eta biharko ez ditut ondo izan nahi. Azkenean nahiko gaizki zabiltza San Ferminetan zehar entrenatzeko. Eta bihar ja San Ferminetako azkeneko eguna, finala duzu, galdu edo irabazi pentsatzen duzu gero festa egingo duzula? Azkenean nik ikusten dut, hori festa handi bat izango dela, lehenbiziko aldiz itzen dela, eta azkenean guztiak irabazi nahi dugu, baina esate dugu, irabazi zein galdu, azkenean disfrutatu egin behar dugu, eta nik aprobetxatuko dut, disfrutatuko dut, familiarekin bazkaltzea jungo naiz, eta azkenean ospatuko dugu zein irabazle bezala, igual zaigu hori, azkenean txapela etxera nahi dugu eraman, baina irabazle bezala ospatuko dugu, gertatzen dena gertatzen dela. Osongi. Zorte hon, eskerrik asko. bihar egunean eta animo. Eta segi disfrutatzen. Eskerrik asko. Gero arte. Lehenengo elkarrizketan aro izan dugu emakume pilotaria eta hortik gizonezkoen pilotara bueltatuko gara, hementxe Jon Abezetxea dugu gurekin, izan pilotaria izandakoa eta gaur egun hasteko entrenatzailea dena, zer moduzion? Ongi.
Bueno, azteko eta behin, nola bizitzen ari dituzu aurten San Ferminak? Bueno, berezik ez, San Fermina beti berezia da, eta naparrentzat gehiago ez. Gu, bueno, frontoien sartu dute hotenga, baina, bueno, oso politia da eta oso gustora. Bai, gainera zu leku ezberdinetatik edo alde ezberdinetatik bizi izan duzu pilota, entrenatzaile eta pilotari. Bai, bueno, pilotari zela askoz politiago da. Azkenen zu pilotan partideo gatzen zo eta ja aztu ikentze ez. Oan mobidea gehiago dago, baina, bueno, pilotari bezala askoz gehiago disfrutatzen zinen. Kronologikoak hasten baldin badara, aurretik pilotaria izan zinen, nola bizitzen zenituen San Ferminetako torneoak? Pues berezik, zertik frontoia beteta, giroa, jendea kantari, dantzan, bueno, motivazio extra bat, ez? Eta gero, naparren oso onden bezala, naparra baza, gehiago, politia da oso, eta, bueno, jokaren zinen motivazio doble batekin. Jende animatu egiten izo, eta, bueno, goan ikusten dut beste pilotarik, beste ilusio berexi batekin etortzen diala. Zuretzat ulergaitzak dira San Ferminak piloti gabe? Bai, Pilotari gabe. Bai, posible da, baita San Fermina pilotia, baina, bueno, azkenen jende asko joten da frontoira eta pilotak egindar handia hartu do, bueno, jendea ja zezenatara bezala juergara joten da, eta, bueno, pilota nik uste San Ferminan egon baluketela beti. Eri pilotari bezala eta entrenatzaile bezala baita ere, zelako antolaketa du San Fermineko txapelketak esaterako, San Ferminetan gaudela? Bai, pues jende asko ez da egina, galdera hona da hori. Ezkenen, ondere ja eta pilotak jarri behar dira, pare jakin behar dira, torneo egin behar da, sarrerak saldu, bueno, bi bat hilabatileanotik hasten geha denakin, eta bueno, lana bada batzen hor jende asko egiten lana, ez gu bakarra, jende asko daudelako, baina lan asko, bueno, ilusio guztiz ikentzo. Azkenen jende respondi juten do eta guretzako oso pozgarria da. Eta gero bestak San Ferminak ailegatzen dira eta lana jarraitzen du. Ba, egunero, ni hemen hemen pisu bat hartu, eta uste guzti hemen. Azkenen, beti bestela herrira joan etorri, egunero frontoira joan martzon, lanak orsoitzen da egunero joan martzu frontoira, festivala baina 2-3 ordu lehenago, aterare azkena ikentzea, bueno, baina, esate izut. Lana da, baina gustora jentzen, oso gustora. Zuk ezakit, Aino, baina nire kasuan saiatu izan nintzen San Ferminen aurretik sarrerak lortzea, eta ezinezkoa izan zen. Horrek esan nahi du baita ere azken urteotan, edo aurten baita ere, harrera handia izaten ari duela pilotak. Aurtengo izan du da, 2007-tik gano 8-tik demandai gehiena izan duena. Azkeneko 10 urteotan izan duen gehiena. Ez tegi uzen pasatu den, eta oso pozio, eta 6 ez eta laula. Ja, bueno, nik uste torneik garrantzitsuena dela, eta jendek hori nabaritzen du, ez? Eta, bueno, Nafarroko herriei inguru asko jo, eta, bueno, Iruñetik etortzen da jende baita ere, eta, bueno, oso ongi. Azken finean Labritek xarma hori du, baina baita ere, ez dakit galdetzeagatik, Iruñaren hori irekitzerakoan uste aldezu hor aldaketa egiten baldin bada San Ferminetan baita ere jendearen harrera ezin. Nik uste arenara ezin dela joan, San Ferminetan. Nik uste Labrita bere xarma dula, zuzentzen bezala, leku politia, tabernak ondoan, eta jende gazteari hori ezin dizuk kendu ez. Arenara joten baga, kotxe hartu behar da, autobusak hartu behar dira, eta biso doztu iken da hori ez. Uzten diguten biti arte, nik uste Labriten segituko dugula. Aipatu egin duzu ezberdintasuna dagoela hori pilotari izatetik, entrenatzaile izatera, eta nolakoa izan zen bilakaera hori? Bueno, hasieran kostazian, zergatik, bueno, nik denak launak, eta entrenatzaile izatetik pilotarikin aserre ez, baina, bueno, betire beste respeto bat dago ez. Hori pixka eta kostazitzaian, baina ni beti gustatzen zait asko hitz egitea, eta salsa pixka batzea, eta hortan kostazitzaian, baina, bueno, nik uste gauza garpeira esan ez eta hitz egin ezkeo eta ongi egiten diala, ez, alik eta desizio batzu hartu behar dira batzutan gustatzen ez dianak, baina, bueno, persona bezala espiratu ezkeo, hor ez da problemi izaten. San Fermineko torneoa, baina baita ere ointxe datozenak, ez da, prestakuntza horretan zabiltza? Bai, oan Gasteizkoak ingoaz, eta Gasteizkoa ja prestatua dago, ja urrengo astelenen presentatzen da, eta gero ja Zarauzkoa, eta Donosti, eta Bilbo, eta Lekeitio, eta denak ez, udara guzia, herriz herri, ja, bueno, esate izu lehen esan izan bezala. Lana da, minio gusto egin hartzen zo, jendek respondintzen bada. Ba, eta ez zara aspertuko, etengabe, ez da, hor? Bai,
hori da, eske egunero hau zerbait, ez? Jende diferentea beti, eta, bueno, ez aspertzen azkenen, adia momentu txarrak, zure pilotari galtzen duten emon, o pilota klase bat gustatu ez ziten emon, o adia momentu txarrak, baina, bueno, lagun ziten bezala. Bai. Eta zu bere Sanferminak esan duzu egunero lanean zaudela edo disfrutatzeko tokia baita ere baldin duzu? Gaztean, naiz da, atetzen naiz, ez, asko gustatzen zik Sanferminak, eta, bueno, taberna ere bisita bat bestein behar da, azkenen, disfrutatzeko momentu ere hartu behar da, eta gero, kontoietik eta buelta behar da, azkenen, disfrutatu behar da Sanferminak, nahiz eta lan nahin, zertik urtean behin dia eta munden fiestiko gona dia. Zer nolako egune izango da zuretzat biharkoa? Bueno, finala, Sanfermin torneokoa, eta bueno, bihar goizen lasai ono, piztinetara ono relajatu, zertik arratsalde mobi handi izaten da, ez? Jende asko, sarrera utzi bukatuk, eta bueno, festivala hasi, eta bukatu arte tentsio handia. Bueno, oan suerte izan dugu, bi parejak nire enpresako sartu dira, eta bueno, kontentu horretik eta lasaixio, arratsaldeko 8 galdea, horuntxe zerbezat hartuko gustora eta lasai. Ongi hartu, lasai hartu, animo, eta eskerrik asko tarteo eskaintzagatik Xala Telebistari, Jon. Zueri. Ongi izan. Bale, berdin. Estora tarte. Gaurkoan Arantza Ibarra dugu gurekin, zinemako kolaboratzailea, zinema zuzendaria, gidoilaria. Zer moduz, Arantza? Arantza. Haupa, arratsaldeon. Zelako eguzkia daukagu hemen, Primeran gaude, Bero handia, baina... Bero handia, baina, bueno, giro polita dago. Bai, hori bai. Azteko eta behin, nola bizitzen edituzu aurten Sanferminak? Nik gustora nabil, gainera ikusten dan bezala, eraso, hor bentsat ez da egon esaten dan bezala, jende guztia zegoen esaten kontu Sanferminetan, jende guztia beldurraz, eta, bueno, Dano gaude gero eta kontzientzia gehiagoz, eta nik uste dut, esaten dute lasaiago joan direla hor zentzuan, eta nire posten naiz asko, bentsat ez direla egon, Gaur egun erarte, pasa diren egun hauetan, bai izan direla 3 eraso, baina salaketak. Salaketak. Salatzen daude bentsat, hori garrantzitsua da. Bai. Ze askotan isildu egiten dira, ez dut esaten, eta gauza da esatea, Bai. Izan ere, Sanfermin hauetan Nagorela Fageren 10. urteurrena betetzen da, bete izan da. Bai, Elena Tabernak gainera, hemen elkartearekin utzi du bere dokumentala, Nagore, azke libre, jende guztiak ikusteko, eskubideak eta danak daude, jende guztiak ikusteko aukera dauka, hori zuzendari batek egitea oso garrantzitsua da, berak nahi duelako da jendeak ikustea. Normalean zuzendari batek bere filma ez du bere eskubideak soltatzen, baina hemen kasuan berak nahiago du, jendeak ikusteko aukera izatea eta nahi duena egitea, nahi baduzu ikusi, nahi baduzu, mugitu, hori da, garrantzitsua. Azkenean kasu berezia izan zen, eta oraindik 10 urte pasain dira, baina jende askok ez du ikusi dokumentala. Ez du ikusi eta ez du ezagutzen, gainera, askorek ez dute ezagutzen. Beraz, oso garrantzitsua izan dela berak egindakoa, Zerenak egindakoa, uste duzu? Bai, nik uste dut egin behar zen gauza bat zela, gainera hori kasua oso gogorra da. Azten naizen bakoitzean pentsatzen kasu horrekin iristen zait, berak gizona egotea lanean, horren beste horrelako gutxi urteak ezkartzelan eta jakitea gainera ez dela gertatzen ez legeak eta gauza asko aldatu egin behar dira eta horrelako gauzak behar ditugu gehiago, horrelako dokumentala gehiago, pelikulak ez bakarrik dokumentalak, bai fikzioa, bai dokumentala, eta Elena Tabernak egin duena biltzak da pausu handia. Bai, gainera erakusten duena da epaiketa, eta hor ere ikusten da nola eramaten den kasua. Hori da, nola eramaten den, eta hor barruan dagoena oso zaila da. Beti egongo dira eztabaidak, batzuk izaten dutenak legea, horrela dagoela eta ezin dela egin beste batzuk borrokan egiten dutena legea aurrera aldatzeko. Nik ez dakizuek zelan ikusten duzuen legea, baina ez dago... Ez dago bat ere hori denok dakigu. Baina, Elena Tabernarena nik uste dut izan dela gauza bat, danoi ondo torreko zaiguna, eta dokumentala ikusteko jendeak aukera gehiago dukiko du horrela. Baina, dokumentalak albo batera uzten, udan bai daude pelikula beste batzuk ere bai, ez pentsatzeko eta disfrutatzeko, batez ere, ez bakarrik nagusientzat baizik eta umeentzat ere bai. Daukagu alde batetik Los Increíbles,
egin zutenela Pixarrekoak Los Increíbles, eta esaten zutena, bigarrena noiz izango dute, jendeak nahi zuen bigarrena egitea, ez? Ui, ole! Bestetan gauden. Egartzen da hori. Esan dugu Los Increíbles eta venga. Eta, bigarrena egin dute, eta, badakizue famili oso berezia dela, dana superheroiak, baina hemen kasuan, amak dauka indar gehiago gizonak baino, aitak baino, amak dauka, bera da superheroia nahi dutena, eta orduan, hori puntua, pixka bat ondo dago, buelta ematea. Emakumeen urtean ero garaian gaude, egia den, ez? Bai, Gero beste film bat daukagu Mary Shelley, Frankenstein idatzi zuenaren filma, hor egon zen gainera, bere biopik bat da, ez? Eta hor ikusten da zelan sufritu zuen beran izena mantentzeko. Ze ezin zuen sinatu beran izenarekin. Hor zen den Lord Byron, bera maite mindu zen poeta bat, eta horri buruz da Mary Shelley, esaten dugun bezala emakumeak horbe bai, daude, bera protagonista bezala daukagu. Beraz, esan daiteke azken, datozen film hauetan eta emakumea nahiko planto dagoela. Hazi dira pixka bat mugitzen. Gero daukagu Mamma Mia musikala ondo pasatzeko, Meryl Streepen musikala ABBA musikarekin, eta hor, daudean beste aktore, Colin Firth, Pierce Brosnan, gero Cher ere bai agertzen da, Mamarena egiten. Cher nirian beste gustatzen zai gainera, orduan musikal totala, ez? Hortan ere erakusten da, protagonista, Meryl Streepek ere, olako postura bat duela liberala, emakume bezala, atadurari gabe, eta horrek ere, hortan ari garela, emakumearen irudi berria dela. Gainera Meryl Streepek beti emakumean, favor egiten du, gidoilariak dago aurkitzen emakumeak izatea, nahi du berak ekoiztu gidoilari emakumeak, eta horrek gauzak, gure artean, babestu egin behar gara. Bai. Eta ere sekuelen uda dela ikusten da, Bai, bigarrenak dira danak. Gero dago Hotel Transilvania bai, egin dutela beste bat, emoten du gauza barriak gitxi daudela. Gehiago dira, Misión Imposible daukagu estreinaldia bai laster, dana dira lehen egindakoak. Mary Shelley hau kenduta, erdiak eta bi dira danak bigarrena, hirugarrena, ero sekuelak, ero... Ideak falta ez dira, baina, hori ez. Uste duzu, aurrera pausoak ematen hasiak direla filmetan eta emakumearen irudiari dagokionez? Oraindik gauza asko falta da. Emakumeak orain gaude ematen du pixka bat gure espazioa egite, pixkanaka, baina oraindik emakumeak zine munduan asko daukate egiteko eta oso zaila daukagu, Baina, apurka bagoaz. Bai, aurten mugimendu handiko urtea izan da Mitsurekin eta... Nik uste dut 2018 izango dela hor transizio punto bat eta ea joten dago gora. Itxengo dugu. Espero dugu, gora izatea. Eta zuek zer, jaiak ondo? Ba, beroarekin, baina gustora, bai. Eta lan, aguia ohituta, hainbeste egun ez da hemen plato honetan kristomeroakin, baina, ongi. Hemen kriston giroa dago. Emakumearen irudia oso egunerokotasunean izan dugu, elkarrizketa guztietan, eta polita iruditzen zitzaigun baita ere ikustea filmetan, emakumearen irudia ez bakarrik filmetan, eta kamaren atzean ere, hori da. Guk adibidez Salva telebistan, kasu honetan, emakumeak gara gaudenak, eta irudi hori baita ere jendearteak eta iruñeko jendeak ikusten ari du. Uste dugu garrantzitsua dela, uste duzu garrantzitsua dela? Bai, niz esango dizut. Garrantzitsua ez bakarrik aurrean daudenak, baizik eta atzean daudenak ere bai, eta hemen kasuan posten naiz atzean emakumea dagoela. Eta ala jarraituko dugu. Hori da. Eskerrik asko. Zuei, eta ondo pasa, ondo amaitu. Bai, eta zu ere, bai. Arratzaldean noain. Gero arte. Eta gaurko elkarrizketei amaiera emateko, ez da, Izaskun? Hala da, Inoa. Gaur, ia txupinazoa jaurtiko zuen edo, hor azkenengo momentura arte hor egon ziren, artearen adiskidetako bazkide eta musikari bat dugu gurekin, Asier Aranguren. Ongi etorri. Nola dijoa San Ferminak? Ongi? Bare xamar, ni lanean, Iruñetik kanpora, beraz, suabe. Suabe. Beno, baina hori gogoz ez, gainera hortxe egon zarete azken momentura arte? Oso gogotsu, bai. Hasi ziren, hain zuzen ere, urtero bezala seia. Baina, gu hor egon da, nahiko berezia izan zen,
azkenean kanpotik ere ikustea, eta bueno, oso esanguratsua izan zen guretzako, hori, bereziki hautagaien artean egotea, eta bueno, bai, oso urte garrantzitsua guretzako. Nola izan zen prozesua? Bueno, gure aldetik badaramagu lanean elkartean urtebete bai. Orduan, hasi ginen iaztikan lanean lantzen txosten bat edo horrela lantxo bat, Iruñean parte hartzen duten Sanferminetako mahaian deritzon elkarte batean parte hartzen duten elkarte eta entitatei banatzeko, gure merituak zeintzuk ziren azaltzen, eta eurak erabaki zuten, hain zuzen ere, Gaiarre Fundazioak erabaki zuen gure izena ematea mahai horretan, gure izena mahai gaineratzea, eta beste 3 bazkideekin batera zuzenean hautagai bihurtu ginen. Izan ere aurten ere, mendeurrena bete duzue? Bai, horrexegatik hori izan zen, ez dakit bultzada edo guk uste genuen gure lana eta elkarteak urteren buruan egin duen lana oso garrantzitsua izan dela Iruñerako, ze lehenago joan den mende erdia edo, bigarren mende erdia, egon zen egoitza, egon zen orain Kondestable Zibibox dena, Zibibox jauregia zena orduan, eta hor izan zen Los Amigos del Artean loratzea, eta Iruñean hain ezaguna izan zen garai batean, ze orain ja auzo batean egon da, nabaritzen da jendeak ez duela hainbertze haitu gure izena, baina egia esan hor lan handia egin zen, eta hainbat musikari, bereziki orkestrakoak, hortik sortu ziren, hor ikasi zuten, eta Urtean zehar zein da egiten duzuen lana? Normalean saiatzen gara bai Iruñean eta baita bereziki Nafarroan kontzertuak egitea. Gure lana egiteko lortzen ditugun baliabideak bai Nafarroko gobernuaren bitartez eta Iruñeko udalaren bitartez diru laguntzak dira, bai bazkideen kuotak ere, eta orduan horren trukean edo egin behar ditugu kontzertuak. Normalean egiten ditugu 5 bat kontzertu Nafarroan barna, herrietan barkatu, eta Iruñ herrian eta Iruñan egiten ditugun kontzertu batzuk udalaren eskutik egiten ditugu. Orduan aurten bereziki egin dugu oso lan potoloa gure orkestraren dako, ze gu ez gara musikari profesionalak, guk badugu gure lana, eta astean bitan arratseko 9-tatik 11-etara entxaiatzea gogorra da jende askorentzat, familia dugunontzat eta ez da zaila, baina oso gustagarria da. Eta orduan aurten antolatu duguna izan da 5 kontzertuko ziklo bat edo Iruñeko Zibibox sarean. Eta egon gara bai Arrotxapean, bai San Jorgen, Iturraman, Mendillorrin, eta azkena ekainaren 2an justo gure urtebetetzearen hurrengo egunean egin genuen bertan Kondestable, eta guretzako arras berezia izan zen eta arras polita aurkitzea gure etxean ospatzea urtebetetzea. Eta aurten egindako gauza berezien artean ere, zapi horiek ez? Bai, zapia zuzen ere, kostata, ez pentsa. Ikusten denez, hemen aipatzen dugu, aurten ere lehenbizikoz edo plazaratu dugu euskarazko izena, artearen adiskideena, eta 1918tik eta 2018rako mendeurrena ospatzeko oso guretzako ere nola esango dut, oso bereziak dira, eta urte honetan egin ditugun kontzertu batzutan eta talde batzuri eta baita gure kide guztiei oparitu diegu bat, baita Iruñeko udalari ere egin ziguten harreran urtebetetzagatik, eta gu oso harro gaude. Eta zenolako papera dute Sanferminak zuen elkartean? Sanferminak garai batean eta bereziki lehenago ni akaso ez nengoen garaietakoa edo ni justuan itxi nintzen horietan, oso bereziak ziren, ze uztailaren 7an, prozesioaren bitartean, Los Amigos del Arteko balkoitik, Kondestableko balkoitik, abesten zitzaion jota bat zainduan.
Bai, bueno, hasten zen ibilbidea hor gelditzen zen pozikoan Napardikoek abesteko, Agur jaunak abesten zioten, eta lore sorta bat jarri, eta urrengo handik 20-25 metrora balkoi azpian gelditzen ziren, eta Los Amigos del Artekook abesten genion jota bat. Abeslaria eta laguntzaile bat balkoian zuten, eta orkestra edo bertze guztiak kalean, eta orduan nik bizi izan dut barrutik eta bertatik, eta ondoan, baina, imaginatu zuen prozesioan nola isiltzen den Iruña osoa, isiltzen den horren esperoan, eta emozioa dena, eta ikusten diren argazkiak oso bereziak dira. Eta handik, hori prozesioa pasatzen zenean, hasten zen lan serioa, ze 11-etakoa genuen, eta orduan, magrak eta ustu behar genituen. Eta oso bereziak ziren, eta historia hasieran edo, esan da, gerra ondoren, 50. hamarkadatik aitzina, hasi ziren kontzertuak ematen, elkarteak ematen zituen kontzertuak bai takoneran, eta baita, batzutan Gaztelu plazan, eta baina bina kontzertu ematen zuten urtero Los Amigos del Artekoek, eta hori, mende hasieratik bestelako lan egiten zuten, mende lehentxeago rondaiagoak ziren, esan beharko edo kalean barna kale jiran ibiltzeko taldea zen, eta orduan herriarekiko eta herriarekin egiten zen lan hori. Nik uste dut elkarrizketarekin argi gelditu dela, baina izena oso artea denez oso orokorra, zuek musika egiten duzue. Bai. Mandolinak, errondaiak aipatu dituzu, zenolako instrumentuak daude? Bai, mandolina ez preziski, baten bat egon da, ez, lasai, egon izan dira, argazkietan badira garai bateko argazkiak, bai, da musika elkartea, ez da kultura elkartea, baizik eta musika elkartea hitzez hitz, Los Amigos del Arte musika elkartea da. Eta orduan, garai batean hasi zen rondaiarekin, eta bertan zeuden, eta oraindik badaude, bai bandurriak, bai lauteak, kitarrak, eta, kontrabasuak, badago bat guretzako bereziki egin zena, ez zelako existitzen, zela da bandurriaren itxurako kontrabasu bat, eta gero kontrabasu klasiko bat, eta laguntzen dugu, ni hain zuzen ere haizezko instrumentaria naizelako, fagot batek, bi flautek eta teklatu batek. Eta orduan egiten dugu ganbera orkestra orain. Eta hori, garai batean, kontatzen dute zaharrenek, zegoela 80 bat musikari edo 60 bat musikari, bai biolinak, bai klarineteak, bai hainbat instrumentu dezuen. Eta azken aldian edo, oso garrantzitsua izan da, nire ustez, bandurriarekiko egin den lana. Ze Iruñerrian eta Nafarroan ez dago irakaskuntza ofizialik, bigarren mailakoa behintzat, hasierako mailakoa bai Herribera aldean edo Nafarroko erdialde aldera bai, baina ez Iruñerrian eta ez da Nafarroko kontserbatorioan ez dago bandurria ikasketarik, ez dago puasko instrumentuak deritzon horien irakaskuntzarik. Orduan, guretzako oso zaila da, ni naiz gaztetarikoa, pentsa. Ez dago musikaririk berritzerik, eta duik gabe hobetzeko oso lan zaila dugu, naiz eta gure kide batzuk irakaslearen egin duten. Hori izan da, hain zuzen ere, pua eta pultsuzko musika sustatzea izan da helburua eta lana gure elkartean. Zein esan daiteke dela zuen elkarteko berezitasuna? Berezitasuna baliteke garaiotan instrumentuak berak izatea. Ze, orkestrak guk ezagutzen ditugun edo ezagunenak direnak dira biolinezkoak edo biolontxelozkoak, soka ferekatua ditzen dena, kuerda frotada, eta guk erabiltzen duguna da pua bat. Dela plastikozko edo, plastikozko triangelutxo bat, non gure instrumentuak jotzen diren oso azkar, tremoloa egiten denez, ze soka bikoitzak dira. Dira 6 soka dunak, baina soka bakoitzak 2 soka ditu, eta orduan goitik bera pua mugituaz, bata edo bestea, edo biak edo bat jotzen dira, eta orduan soinua jarraiago ematen du, ez besteak bezala direla gainetik pasatuaz. Eta, hori oroar, hemen inguruan, baina bai, egia da, estatuan barna egiten ditugu elkartrukeak beste elkarteekin, horrela Espainiako edo estatuko
hainbat elkarterekin, eta horiek dira tamalez garaibateko gehienek garaibateko errepertoria erabiltzen dute, pasodobleak edo abesti tradizionalak, eta gurea ez da holako errepertoria, oso errepertorio desberdina da haienarekin konparatuta. Guk bai egiten dugu musika klasikoa, musika barrokoa, oso soinu berezia ematen diona, zenbait solistaren kontzertuak ere egiten ditugu, baina egiten dugu ere musika garaikidea. Eta gaur egun ere konposaturiko musika, bukatu gabeko piezak ere jotzen ari ditugu, eta estrenatu ditugu hainbat musika pieza Iruñeko konpositore famatuena, bai garai batean Turrillas Maisuarenak badaude, Los Amigos de Artearen adiskidearen ereserkia Manuel Turrillasek Turrillas Maisuak berak konposatu zuen, eta Koldo Pastorrek sortu zuenez orkestra, bere konposizio batzuk ere jo genituen. Konpositoren lanak eta ere zuzendari famatuak izan dituzu, ez? Bai, zuzen ere, gure egungo orkestra denaren sortzailea Koldo Pastor da, orain erretiratua dago, baina konposatzailea izan da, Iruñeko koraleko zuzendaria, izan garai batean Lumbreras familiakoen Alfredo jaunak zuzendu zuen, eta arek oso lan handia egin zuen Iruñeko kultura arloan, garai horietan Sarasatere hil eta gero Santa Cecilia orkestra nahiko goitik berakoan zegoen, eta orduan Iruñeko musikariak asko Los Amigos de Artean elkartzen zirenak, eurek berpiztu zuten Santa Cecilia orkestra. Eta gure zuzendari ez ezik, Santa Cecilia orkestrako zuzendaria ere bazen. Eta handik aitzina nik beste batzuk ez ditut ezagutu hori, Urtasun zelako bat, Karrikas, eta hori, bereziki Koldo Pastor, eta azken aldian oso gazteak diren bai Asier Zabaltza eta baita Mikel Donazar ere. Asier Zabaltza orain profesionala da eta zenbait banda eta elkarten zuzendaria da, eta oso etorkizun polita du bai. Eta etorkizunera begira nola gustatuko litzazuke izatea elkartea edo jarraitzea? Bigarren mendeurrenerako, diozu? Bai, hori da. Egia esan, gustatuko litzaiguke gutxienez orain arte izan dena izaten jarraitzea. Ze oso zaila ikusten dugu, esan dizuedanagatik. Ze ez dago musikariak berritzerik, oso ikasle gutxi dago instrumentu hauetan, ez dago sustapen publikorik. Eta, bintzat gustatuko litzaiguke, bai, egia da ez dugula lokala proposik. Gure tokia orain Donibanen dago, oso toki txikia da, ez dugu tokirik ez klaserik emateko, gure patrimonioa, gure artxiboa ongi gordetzeko, ez gaituzte kanpotik entzuten, ze alde zaharreko jende askok esaten du garai batean entzuten zitzaigula, bai, kale nagusian barna joan, eta hor daude Los Amigos del Artekoak jotzen. Eta hori da asko, hori da gehien falta motatzen duguna, ze jendea ez da hurbiltzen, ez dakielako. Galdetu izan digute, baina oraindik hor jarraitzen duzu, eta bai, jarraitzen dugu. Orduan, gutxienez orain arte bezala jarraitzea, baina bai, egia da, behar dugula berritzea, jendea berritzea. Eta balduzu webguneren bat edo sare sozialen bat? Bai. Eta ikusteko hori, ekintza, kontzertuak? Bai, hain zuzen ere, ditugu Facebook bat, Los Amigos del Artearen izenean, Los Amigos del Arte Pamplona uste dut, elkartu gara ere Valladolideko Toroko Los Amigos del Arte batzukin, baina gu gara Los Amigos del Arte Pamplona uste dut. Gero badago bereziki garrantzitsua iruditzen zaiguna YouTube kanal bat, ze hor grabatzen ditugu kontzertu asko, eta benetan kalitatea ona da, bai irudian eta baita soinuan ere, eta hor bai ikusten dela gure lana, ze zuzeneko emanaldiak dira, zuzenekoak, ez dago mozketarik, eta hor ikusten da, benetan zertan datzan gure lanak, ze argi eta garbi, ez dago teatrorik, ez dago eskenatokirik, hor gu gara musikaren aurrean, eta egia esan dugun medioekin, askotan guk geu harrituta geratzen gara, irudi horiek ikusi eta baina ze ongi, ez? Eta bai, hombre, akatsak badaude, noski, denok egiten ditugu, eta zureak nabaritzen dituzu, baina gero ikusten duzu oroar eta ez zen hainbeste nabaritzen, eta ze ongi grabatuta dagoen, eta
ze soinu polita duen. Eta azkenetako ez dakit, dei bat jaso genuen lehenengoa Facebooken bitartez, orduan horrek ere funtzionatzen duela badirudi. Eta bueno, webgune bat ere badago, baina Los Amigos del Arte Pamplona edo Los Amigos del Arte Iruña jarrita, nik uste izan daitekela. Primeran bilatuko dugu, eta... Mesedez. Bai. Eta espero dugu etorkizunean baita ere izatea bazortea eta hoberen hau baditzuegu. Esker mila honit. Bai, gero arte. Eskerrik asko tortzeagatik. La agendaren berri emango dugu, bai. Vale, gero arte.